bilkera traketxa, lagunak egiteko beti dago gertu, baina kalabazak besterik ez du lotu. Ez dakit irakurtzen, ez da idazten ere, ez baitut eskolan onartu. Batzire familia duguna bermena, bere odola baita, Frankenstein darrena. Nor pentsa zezaken, mustrozaterarek, semerik izango zuena, baina bere barruan zerbait dago egon. Sentipenak baditu, samur eta sakon, behin ondoan, bakarrik zegola, malkoak antzeman izkion. Buru handi eta erraldo gorputza, oin izugarriak, hankal hartzikitan, azei bilkera trakatxa, lagunak egiteko beti dago gertu, baina kalabazak besterik ez du lotu.